partikulen egidurarekin jarraitzeko ikusiko dugu oraingo honetan, baldin badugu eremua noranzko horretan eta gure partikula perpendikularki sartzen bada eremuan, berdin dio eremua goruntza edo beruntza badagoen. Vektorekin egiten ari garen lan, gero egin behar dugun gauza bakarra da, vektore horri dagokion moduloan positibo edo negatibo jartzea, bale? Demagun beruntza doala eremua eta gure partikula kargatuta dagoela, positiboki, negatiboki bada indarra goruntza jartzen dugu, gero zeinuak egingo duten gauza bakarra izango da vektorearen noranzko aldatu, bale? Hori, ariketa bakoitzean ikusiko dugu zer jarri behar dugu. Badaukagu eremua beruntza eta partikula bat sartzen dugu perpendikularki. Pentsa ezazue, erreka batean gaudela berriro, eta oraingoan errekara salto egin beharrean noranzkoa jarraituz, onuntza datorkiguela erreka eta erreka hori pasako dugula. Hemen sartzen bagara, ez duguan bukatuko dugu, zergatik, errekak eroaten gaituela. Kasu honetan, gauza berbera gertatzen da. Partikula sartzen da hemen eremu barruan, eta X ardatz hori baldin bada, egidura zuzen uniforme bat eduki beharrean, gertatuko zaiona izango da, egidura X eta Y ardatzetan bananduko dugula. Zergatik, indarrak eragiten diolako eremuaren noranzkoan, positiboa dalako karga. Orduan, onuntza banoa mugitzen, eta beruntza bota egiten bada didate edo tiraka baldin badoaz, tiro parabolikoan gertatzen dena gertatuko zaigu. Horatzen baduzue, tiro parabolikoan, tiro zeiarrean, partikulak bazeukan abiadura konstante bat X ardatzean, eta gravitatearen azelerazioak egiten zuen Y ardatzean beste egidura bat izatea. Hemen gertatuko da gauza berbera. X ardatzean jarrituko dugu V0 abiadurarekin, eta Y ardatzean edukiko du beste abiadura bat. Eta bi abiadura bien konposizioak emango digu abiadura total. Nola? Gure abiadura izango da Vxy gehi Vy J. X ardatzean V0 eta Y ardatzean azelerazioa Y ardatz horretan eta denboraren arteko relazioa izango da. Nola aterako dugu azelerazio hori? Newtonen dinamikaren legea jarraituz, indarra masa bidera azelerazioa da. Eta eremu elektrostatikoan gaudenez, eragiten dion indar elektrostatikoa karga bider intentsitatea izango da. Hortaz, ateratzen dugu azelerazioa Y ardatzean. Etortzen gara hona eta vektoreak jartzen ditugu ja, hemen vektoreak jarri behar dugu, X ardatzean V0 edukiko du, eta Y ardatzean beheruntza doan azelerazio hori. Hortaz, ateratzen zaigun abiadura hau izango da. Y ardatzean daukana eta J ardatzean, Y ardatzean edukiko duen. Aurreko kasuan bezala, esaten badigute azke edo pausagunean uzten dugula, hau 0 da eta bakarrik dugu konponente hau. Gero matematikak esaten diguna joaten gara egiten. Aurrera!